askon arten aukeratzea beti izan da zaie, netzako behintzen. lehen errezagoa zan 4 pistasa eta birreber zeuden, Ta ondoko baserriko alaba. asten zehar babarrunak tartoa, aste burun oiaskoa, Arrautza saltzeko diru eiketzen da. lan eikentzan baserrian edo fabrikan, behintzet paroik etzeoan. Baina hoi frankora leko leiz ba. Oain zazpireun reber, zortziaragi klase, jogurrak ezer gabeko inun ez dare, tan eskamutiak eundaga dauzkezu aukeran, Tinderren. 10.000 aukera dana probatu nahi, ta aukera uta gero, igual beste hobea zan, bat erdibiden utzi ta hurrengokin hasi, horrekin gustoa ez, aber beste hori, ja 11 dia 40 urte dauzkek, ta azkenen ez pelikula ez neska ez jogurra, azkenen ez errez, ta azkenen ez errez. Batez, Lehen telebistan zeona, hoixe ikusten gendun, kriston kakazarra dindudan. kaseta erosi edo lagun batek grabatzen zizun, Erdik puta mierda bat. oain 7 milioi kanta dituzu aukeran, Pentsaunda bakarrik musika entzuteko gogoak entzeik. ta pornokin berdine omen da hori entzundet behintzat, Bai, nik hoxe entzun diat bai. baino badau zerbait sekula aldatzez dana, zu borrokazea edota fatxa, tautako bat bez ez bazea, biak izango aiz sufrimendu doblea. 10.000 aukera dana probatu nahi, ta aukera uta gero, igual beste hobea zan, bat erdibiden utzi ta hurrengokin hasi, horrekin gustoa ez, aber beste hori, ja 11 dia 40 urte dauzkek, ta azkenen ez pelikula ez neska ez jogurra, azkenen ez errez, Ez errez. Batez, ta azkenen ez errez, ez errez. ez errez, Batez. batez.